sagardotan hasiko dugu gaur. Erraldoiaren baserriaren ondoan, sagardotarako sagasti ikusgarri bat ikusi eta neguko inausketan nola doan jakingo dugu. Gero, Bizkaiko landabideetan egingo den inbertsioaren berri emango dizuegu. Markina aldean Ibanek eta Gorkak euren hauntze txaldea hitz egingo digute. Larruz du izena. 15 urte daramatzate gaztak egiten etxaldeko hauntzen esneaz. K5 upategian amaituko dugu. Getariako txakolina jatorri izenari gutxi falta zaio inauste lanak bukatzeko. Amaia Arginanok inausketa hitz egin digu bere upategian. Altzoko herrian, Felix San Sebastian bisitatu dugu bere sagarrondoak ikusteko. Nekazari aditua da eta Gipuzkoako sagar ekoizleei aholku ematen die. Inguruak sagarrondo lorategiak bezalakoak dira, ezin hobeto zainduta daudeta. Arbolak atxeden hartzeko lozorroan sartzen direnean, inausi egin behar dira. Felixek sagardotegiei saltzen die ekoizpena eta sagardogileekin batera erabakitzen du sagarrak noiz bildu. Sagardotegi batzuek sagar berdeagoak nahiago dituzte eta beste batzuek aldiz helduagoak, bakoitzaren sagardo motaren arabera. Sagardogile eta sagargileen artean badago nolabaiteko hasiera hitzarmen bat. Hau sagarraren heldutasunan arabera hasten da. Badaude parametro batzuk eta horren arabera erabakitzen da noiz hasi bilketa. Batzuek helduagoa gustatzen zaie, hauek beranduxoago hasten die, sagardogile batzuk helduagoa gustatzen zaie sagarra, eta beste batzuk goiztiagoa gustatzen zaie. Eta lehenago hasten da bilketa. Hau dena, heldutasunan agertzen dien parametroen batzuen barne dator. Felixek erabiltzen duen landaketa sistemari fruitu horma esaten zaio. Sagarrak ekoizten dituzten gehienek eredu hori erabiltzen dute. Abantailarik handienetako bat, lanak mekanizatzeko aukera da, zalantzarik gabe. Hezi frutala, edo buro frutal ezagutzen den bezala, da sistema ordenatu bat frutagintza egiteko. Hau da, sagarra egiten dena da, poste eta alambrekin jarri eta bi dimentsiok lantzen dira, ezker eskubi, eta honek lortzen duna da, honen onuratako bat da mekanizatzea dagola. Hau da, tratamentuak egiteko, bilketarako, eta baita ere inausketa egiteko, inausketa mekanizatua. Azken uzta bikaina izan da, baina sagastietan alternantzia gorde behar da. Oparotasun handiko urte baten ondoren, uzta txikiagoko beste bat dator. Ekoizleak horren ondorioak minimizatzen saiatzen dira, eta inaustea gakoetako bat da, bakarra ez ordea. Faktoretako bat ezurtearena da inausketa egoki bat. Inausketa egoki batek egiten duna da nolabait bideratu begiak, lore begiak izatea. Edo lorea izatea eta hortikan sagarra izatea. Udazkenean aurretik eginda prepoda bat, inausketa mota bat, baina mekanizatua. Hau eginda prepodadora batekin, hau da inausteko makina bat, dala kutxila bat vertikal bat, eta kabezal horizontal batekin, eta horrekin lortzen dana da inausketa denbora azkartzea. Hau da, denbora gutxiagoan egitea. Udazkenean eginda, zergatik udazkenean ikerketa batzuk konfirmatze dute, izaten dela udazkeneko inausketa hortan zuhaitzan begiak egiten dela bideratu lorea izatea. Eta ez adarrea jutea. Orduan egokiago da udazkenean egitea. Logikaren aurka doala ematen duen arren, frutazainak arbolaren indarra mugatzen saiatzen dira, ekoizpenak handitzeko. Euskal Herrian daukagun arazoetako bat da lur aberatsa ditugula, eta lur aberats horiekin arbolak indar asko dutela. Indar gehiegi. Indar asko dunen arbola bat
adarrea jotzen du, adarra sortzea, eta ez begiloreak sortzea. Inausketa egoki batekin egiten duguna da arbolari indarra kendu, eta hortiken lore gehiago sortzea bideratu, eta lore gehiago baldin badugu, sagar gehiago ere bai. Sagar arboletan garrantzitsua da ulertzea izerdiaren konportamentua. Adarrak vertikalak dienen, edo zuzenak dienen, gonuz dijoaztenen, izerdia azkar dijoa. Eta normalean, hemen ikusten dezuten bezala, ez dago begiloreen sorkuntzarik. Aldiz, zuhaitz hau, adar hau, okertuko bagendu, hemen egin dugun bezala, beste honetan egin dugun bezala, lotuta izan da, hau adar hau lotu indugu bere garaian, izerdia polikiago juten da. Eta izerdia polikiago jutekin, begiloreak sortzen dira. Neguan, sagarrondoa erabat lo dagoenean, inausteak zer dakarren azaldu digu Felixek. Bueno, neguko inausketa honetan, erabiltzen den teknika da, pixka bat, ejeak arbolaren forma hori mantentzea, eta definitzen gehiago jutea, egiten dena da ejeak mantendu, eta erdira dijoazten adarrak, batez ere urteko adarrak kendu, eta honekin lortzen dena da argia sartzea, eta fruta begiak sortzea, lorea izango dan begi horiek bultzatzea. Arbolak hotza behar du atseden hartzeko, eta negu honetan temperatura baxuko ordu nahikoak izaten ari dira. Hotz orduak dena dira zuhaitz batentzako. Zuhaitzak azkenean, batez ere lehen urtean bezala ekoizpen garrantzitsu bat izan dunean, behar duena da arbolak deskansatzea. Eta hortarako 700 ordu behar ditu, 700 ordu behar ditu 7 gradu zazpitik. Honekin lortzen dena da, neguan deskansu hori egin ondorenen, udaberrian berriro esnatzea arbolak ekoizpen on batzuk izateko. Eguraldiaren aurka ez ezik, frutazainek izurriteen aurka ere borrokatu behar dute. Esaterako, lur xaguen eta aurkatzen aurka. Plaga batzuk badaude, baino azken aldi honetan asko aigea nabaritzen baita ere zatainaren arazoa, zatainak zaina jaten dizkio zuhaitzari eta horrek zuhaitzaren heriotza ekartzen du. Eta baita ere kortzoekin daukagu arazo handia, batez ere sagasti gazteetan. Sagasti gazteetan kimu berriak jaten dituzte eta adarrakin enborra zuritu. Horrek baita ere arbol asko galtzea edo atzerapen handiak ekartzen ditu. Felixek eredu tradizionalean landatuta duen sagarrondo bakanetako bat erakutsi digu. Kopa sistema esaten zaio eta zertan den azaldu digu. Hau baso edo kopa formazioa da, hau Euskal Herrian ezagutu izan dugun edo leku askoetan ezagutu izan dugun formazio arrunt bada. Bertan ardatz nagusi bat ikusi dezakegu, gero 3 edo 4 ardatzetan banatzen dena. Honek egiten duna da zuhaitza berekixe eusteko pisua zabaldu egiten da eta berekixe formazio bat egiten du inungo poste edo alambrerik behar gabe. Bueno, mota honetako formazioetan egiten dena da forma hori zaindu, kopa edo baso forma hori, eta horretarako egiten dena da barren aldea dijoazten adarrak kendu, argia sartu dedin eta argia zabaldu dedin barrenean, lehen esan dugun bezala oso garrantzitsua da argia lore begiak sortzeko, eta gero kanpokaldeko adarretan kentzen diena da zuzenean gora dijoazten adarrak, gero puntak pixka bat moztu, zabaldu dedin arbola, ez dedin gelditu ardatz soilak, baizik eta pixka bat adarrak gehiago zabaldu ditezen. Euskadiko sagarrondogintza sektorea modernizatzen ari da arlo guztietan.
baina sagarra, sagardoaren lehengaia jatorria da. Ekoizleak prestakuntzaren bidez saiatzen dira euren ezaupideak zabaltzen. Bai, sektoreak eduki ditu behar asko eta behar horien artean formazioa izan da. Formazioak aukera ematen digu mundu mailan eboluzio egin du frutikulturak ere, eta frutikultura horri esker ekoizpen hobeak lortzeko aukera eta arazo askori aurre egiteko aukera formazioari esker. Horrela, lortzen duguna da, lehen esan dudan bezala, ekoizpen hobeak, teknika hobeak eta gure lana erraztea. Jatorri izeneko euskal sagardoa kalitatezko produktu bat da, tradizioa eta berrikuntza uztartzen dituena. Eta sagar ekoizpena konbinazio zoragarri horren gakoetako bat da. Otsailaren 6an Lurretik bizi diren udalerrietan egin beharreko inbertsioa aurkeztu zuen Bizkaiko Foru Aldundiak Garain. Neurri honek eskualdeen arteko topaketetan udalek diputatu nagusiari egindako eskaerei erantzuten die. Lurralde kohesioa indartzea du helburu eta guztira 5 milioi euro inbertituko dira. Elisabete Etxanobe diputatu nagusiarekin batera, Erramunosa alkatea eta Arantza Atutxa nekazaritza diputatua izan ziren, eta landabideen sare zabala hobetzeko eta zaintzeko laguntzak aurkeztu zituzten. Inbertsioak aukera berdintasuna bultzatuko du zalantzarik gabe herritarren bizilekua edozein dela ere. Markina Xemein aldean, Larruz gaztandegia bisitatu dugu. Meabe auzoan dago, Aulesti ondoan. Iban eta Gorka Muniozguren anaiek leku eder batean hartu gaituzte, larre ikusgarri zinguratuta. Aunztegian, Ibanek eta Gorkak auntzen egoera aztertu dute. Ia urteko egun guztietan kanpora ateratzen dituzte, baina gaurrez, eguraldi txarragatik. Halere, animalien ongizatea agerikoa da. Hori da etxalde honen gakoetako bat. Gaztandegiak 15 urte bete ditu eta Alpetar arrazako 200 auntz gobernatzen dituzte. Familia etxalde eta gaztandegi bat da. Larruz auntz gazta azkenin da etxeko enpresatxu bat, Iban da Bixon hartin, oin dela 15 urte sortu genduna. Hasieran artisek eta untzekin hasi ginen, baina gero untzeta dedikau ginen, ja pik urte aroigu, untzetan bakarri dediketan. Eta itxu biherra Ibanenik, da gero Leilan Irandriek, eta oin mutilo bat hartugu Iker, geuri esku bat botetako. Daukauz 200 auntz alpina arrasakuek, eta gero aparte, honekin eitxugu jatzi, da esne guztixe gaztara bihurtzugu, eta aparte dugu okelako potxoka batzuk. Zelaixek repasau eta saltzeguz moxal batzuk. Abeltzaintzan aritu nahi izan dute beti, eta euren gaztak bezeroei gustatzen zaizkiela ikustea lanbide honetako gauzarik politena da. Oin dala 15 urte hasi ginen, eta hasiera oso gogorra izan. Hasi ginen guztetak uleko nahi gendun sozer montau eta hartu gendun erabakixe da arrankau gendu. Eta azkenin gutzako bonena da, bezeruk esatotzuenin gaztaile gozu da, saltzozunin zure produzioi atza berostotzunin, hori da gutzako importantiena, gentiaz hartu emonin, gero ikustie zuke itxosunek, azkenin jain beste kostata guztau bitzen dela. Gorka duela 20 urte baino gehiago prestatu zen Arantzazuko Artzain Eskolan eta bi anaiek hartu dute parte Lehartikerren eta Aziren hainbat ikastarotan. Bidaiatu ere egin dute beste leku batzuetako esperientziak ezagutzeko. Eta guzti horren ondoren, Larruz gaztandegian 2 gaztamota aukeratu dituzte, freskoa bata eta ondua bestea.
itxoguz, Larruzeko gazta ondue, izeten dana, hemen geixen saltzogune, guk itxogunetik geixen saltzogune, baina gero baitxe gazta freskue, Burgos estiloko gaztai bigun bat. Eitzen dana egun baten, da bixamonien dendeta erun da saltzogune. Euskadin, hauntza ziendak ugarituz eta finkatuz doaz erakundeen laguntzari esker eta hauntzaz lehen elkartearen lan handiari esker, eta gero eta gazte gehiago hurbiltzen dira sektorera. Bueno, ni pentsetot hauntzan situazioiek goruz doiela, azken urtitan ikusten da gero eta hauntz esplotazio gehiago dauezela eta animalizia gehiago dauezela. Egixe esan, oin, suertekoa, oin dela 2019 hauntzai izeneko elkarte bat sortu zen, Eusko Jaurlaritzan laguntziaz, eta daukau albaitari zerbitzu bat, aberek emotozkune, insemineu ingeinke, kontrol etxeru daukau, azkenin gure esplotazioiek mejoretako. Lote honetan dauden hauntzik onenak ernaltzeko erabiliko dira elkartearen esne kontrolpean. Eta intseminazioari esker, akerren haziaren bidez, hazienda hobetzen dute. Hau da aurtengo itxigune rekrile, honek urtarrilin jaixu die, urtarrilan 15-etik aurra, inseminazioku di, eta zelan elegitzo guzan, hauntzai elkartien gau esenez, daukau esne kontrola itxeko teknikari batzuk eta ukordun ikustogu, ze esne kalitate, ze kantidade eta ze errape forma dizen, zeintzu dizen hauntziko onenak. Eta arek onenak inseminau itxoguz. Inseminetako frantziko hasixe erabiltzogu eta eurek elkarteko teknikarixek di inseminetosku esenak. Ikusi azken urtitan, 4-5 urte ari guz inseminetan, elkarti sortu zanetik, eta ikusigu askoz behauntz kalitate hobi daukegula. Urtarril amaieratik azarora bitartean egiten dute gazta. Tolosako esneki azoka esne ekoizpenaren erreferentea da. Bertan, Larruzek txapeldunen txapelketa irabazi zuen, gazta onenaren garaikurra. 4 ediziotan bakarrik, 2 aldiz irabazi dute sari garrantzitsu hau. Esnekiko azoki egutzako da izugarrixe. Azken finin da eskaparate bat, gaur egun Euskal Herrixen eitzen dizen gaztai mota guztixei biztatzeko. Eitzen di ardixanak, hauntzanak, beixanak, gazta urdinek, pasta blanda esaten dana, pasta kozida, gazta prensa hauek, osea gazta klase asko eta esneki klase asko sartzen di eta erakusteako Euskal Herriko jentiai zer eitxogun da zeitzeko kapasa bazen. Zorixonez irabazi den gaztaile, Larruzeko gaztaile, izen da 5 eta erdiko kurazinoi euken gaztai bat, gazta testuraz eta oso kremosu zan eta janeran hartzeakon frutu zikuen zaporie eta hauen gero gatzeatzun apurtxu bat, lier naturalan toketxu bat eta oso agradabli izan paladarrien eta oso gazta fine. World Cheese Awards ospetsuan ere hainbat sari irabazi zituzten, bertan aurkeztutako 4 gaztekin. Eruen duzan, 4 gazta desberdin, kurazio desberdinetakuk. Apur bat eruen duen, aprobitzeko, geuk ikusteko, jurau internazionalak zelan behitzotzien apurtxu bat gaztaiai. Eta egixe esan bigu, lortu guzela urrezko medaila bat, 2 zilarrezko eta brontzesko bat. Osea, World Cheese Awardseko resultau batzuk laugatetik gutzako beda ukigarria. Markina Xemeingo hauntza hazienda eta gaztandegi honen sekretuetako bat animalien ongizatea da, sistema erdi estentxiboan. Gaztaile hona itxeko, bizu animalixen ongizate bat, esnegarbi bat eukitzeko, kalidadezko bat eukitzeko. Orduan albaitari batek eitxosku razino bat, eta emototzau, hoxe razinoie. Aparte, eueldi hona dauen danetan, urteten dabe kanpora, eta kanpun jaten dabe euren eitxuen bedarrak, relajeten di, euskixi hartzen dabe, bizitza aldanik eta osasungarrixena
alegintzea lortzen animalixekin. Larruz etxaldean urteak daramatzate alpetar arrazako ahuntzekin lan egiten. Larruzeko gaztek arrakasta izaten dute lehiaketa guztietan. Abeltzaintza pasioz bizi duen familia baten lan onaren emaitza da. Kabost upategia haian dago, Getariako txakolina jatorri izeneko kidea da eta mahastien inausketa nahiko aurreratuta daukate. Leku eder honetatik Getariako eta Zarautzko kostaldea ikusten da. Paisaia zoragarria da, mahastiak 300 metroko altueran daude eta lorategiak dirudite. Upategi barruan dekorazio xumea baina ederra topatu dugu. Kabost upategiko mahastiak 2006 urtekoak dira, upategia berriz 2010 urtekoa da. Proiektuan 5 lagun batu dira, tartean Carlos Arginano eta gaur egun ondo prestatutako 3 gaztek zuzentzen dute. Amaiak aurkeztu digu Kabost. Kabost proiektua 2005an sortutako proiektua da, 5 lagunen artean, horietako bat nire aita, eta nahi zutenin txakoli gastronomiko bat enbengo matxakin, 100 hondarra bizuri matxakin, eta haian gaude, dazkau 15 hektarea hondarra bizuri landatuta, eta egiten ditugu ardo txuriak, kalitatezkoak, jendeak disfrutatzeko, etxian, jatetxian edo nahi duen erara. Kapilota da gure ardoi gaztiena, 5 hilabete bere helietan egoten da bere hondarren gainean, depositoan botilaratu aurretik, gero dakagu Kabost dala gure marka printzipala, 11 hilabete minimo egoten dala deposituan bere heliekin merkaturatera baino lehenago, Kaiaren dala 2016ko añada espezial bat, 4 urte ondala bere helietan deposituan, eta gero dakagu aurten atera dugun Kilima, dala apardun bat ancestral metodoakin inda, eta dakagu vendimia, usta berantiarra, ez degula urteetan iten, bakarrik indaldegun urteetan, eta da matxa uzten dugu denbora gehiago maztian heltzen, eta hori ja azukre gehiago dakanean, matx horrekin iten dugu gure da gozua, baina txakolina naziotasun horrekin. Euskadin saltzen dute gehiena, baita estatuko hainbat tokitan ere. Ekoizpen osoaren 15% munduko hainbat tokitara esportatzen dute. Saltzeko merkatua gehien bat da lokala, Euskal Herrian, eta gero Barcelona, Madrid olako hiria honditan. Baita ere, esportazioan saltzen dugu, 15% bat gutxi gora bera, gehien bat Estatu Batua, Japon, Polonia, Alemania, Reino Unido, olako herrialdetan. Baina gehiena, 85% esango nuke, hemen lokala, nazionala izango litzakela. Inaustaroa garrantzitsua da, hurrengo uzta baldintzatuko duta. Oain gaude poda garaian, guretzako oso garrantzitsua den momentu bat da, ze hurrengo urteko karga definitzen dugu, eta hurrengo urteko matzanola etorriko dan, mantenu lanak ere egiten ditugu, eta nahi badezu gain erakutsiko izuet, nun nahi gehan lanian. Kabost upategiak 15 hektarea mahasti ditu, guztiak besoeran jarrita. Era ekologikoan ekoitzi ezarren, ez dute herbizidarik erabiltzen. Gari dugu mahasti zainetako bat eta urte osoko lanei buruz hitz egin digu. Lanak inausketarekin hasten dira beti. Oain egun poatu eta landaria prestatu udaran mantenimentua, fruta eta loria zaindu eta gero ja matza bildu. 2 pulgar
adarrak emateko urrungo urteako eta adarrak fruta emateko aurtengo urteako. Euri hasiberriak inauste lana zailtzen du. Euripean lan egitea deserosoagoa data. Dena den, lantaldea ohituta dago eta aurrera jarraitzen du lanean. Euria hemen txarrena laneako. Haizia hotza horiek errez pasatzea, baina euria danontzako da txarra. Laneako oso txarra. Datorren urteko urrian fruitua emango duten adarrak makurtu eta lotu egiten dira, indarra galdezaten eta mahats mordoak orekatuago az daitezen. Oain moztuta gero lotu iten dugu, adarrak kurbatuta eta bigoria gutxizteko eta fruta gehiago emateko eta gero ja udara behira. Besora jarritako mahatxondoek lanen mekanizazioa laguntzen dute. Horrela, denbora aurreztu eta mahastizainen lana errazten da. Udaran espuntadora pasatzeko eta udazkenean matza biltzeko makinaz, horretik. Gaur egun, ia mahastizain guztiek erabiltzen dituzte guraize mekanikoak lan gogorra leuntzeko. Asko, eskuz guaizakin jardun, hauekin jardun alde handia. Azkenian indarrazko inber da, eta nekosua da, hauekin asko zerresa. Gatillo batekin funtzionatzeu, sensiblia, soltatzen dezunen irikiten da, orduan behak iteu lana, zuk eskatze jozun eran. Inausitako zatiak lurrean uzten dira. Gero, birrindu eta ongarri gisa geratuko dira. Desbrozadorakin txikitu eta bertan gatzen da. Abono bezala, landaria eta zehantzako, belarrentzako eta kanpoentzako. Besora jarritako mahatxondoen enborra ohi baino altuxeagoa da kabosten mahastietan. Lurrak badu ur nahikoa eta landareak usteltzea ekidin nahi dute. Nola ez du hainbeste humedade behar, lurretik separatze dugu, ze lurrak humedade asko nola dakan, lurretik separatu egoteko. Azaoen ongarriaz gain, kabost upategian landare estalkia zaintzen dute hainbat teknika erabiliz. Ardiak oso garrantzitsuak dira zeregin horretan. Neguan udaberrira arte ardik ibiltzeia, eta gioia udaberrin zeak sartzeitugu, makina sartze dugu, desbrozadora, eta desbrozadora landarien azpila garbitzeko, desbrozadorak intersepak dauzka, landare azpitako belarrak mantentzeko, mozteko. Kabost upategian asteak geratzen zaizkie oraindik inaustelanak amaitu arte. Getariako txakolineko upategiak urteko lanik garrantzitsuena egiten ari dira, hurrengo uztek txakolin bikaina eman dezaten.